Ametzen fabrika, bertzoan zerkia, ametzen inguruan, misterioa, ez alda ala. Misterioa, suspentzea, irrifarra, beldurra eta nolaiz bertzoak. Eta piruleta, maitasunezko piruleta. Ze, maitasunezko antzerki bada. Baina, zuetela, suspentzia ere bai, baina mezu politak ere bai, bai. 7 urteko ume. Besoak zabalduta, hijoak primeran, txoritxoek bezala egiten dutegan. Argi bezain euskor batek. Zati, Arreki, oso forman zaude, forman. ondo egiten dutan zabaiet. Segiten zen izkuratuta, traktoren artean. Ez que izkutak ere da jolatzen ari ginen baiet. Begia, itxita gero, sentitzen gera, ezberdin. Hartziko diegu, hori da, ez zahaztu, Ametzen fabrika, haur eta gaztetxoentzako, antzerki mundiala. Txomin eta txominen adiskidekin.